Bueno, egiz esan ez dugu gauza asko ikein ez, deskantzetako aprobetxau, gaur, pixkat mobidu eta ja pixkat, hori ez, aurkarixe behiratzen hasi eta partidu hori alik eta gotuen prestatzen hasi ez, betiko da ez, azkenin partidu bat eta gero, urrengo egun izaten da pixkat, analizetako eta ze gertatuan ikusteko eta hori da noi, eta ja bigarren egunetik aurra, esportinei begire hasi, eta gaur hoxen gau ez, pixkat, aurkarixe ezautzen hasi, ikusi guk eure izan aldotzen egin mine, eta ja ondoro deskun. Bai, hori ez, aurkarixe, goiko borrokan dauen aurkari bat, ez da dixo bat, lehen mailan urte askun jogatu dauen talde batena, eta beste aukera bat, ez, beste aukera polis bat, lehen mailatik gertu egon laik esan kontestu horiek bilatzeko eta aurkitzeko, eta ikusteko, gure jokalarixek ia zelan manegeten dizen ez, leku egiten. Egixe da isi astero gauzela bardien esaten, baina, esatetzut, etxetik kanpora, aukera hon bat, azten jarraitzeko, pixkat astu ez, azkenengo aztin irabazi galdu, emaitzek alde batera laga, eta aprobetxau beste aukera bat, alik eta partidu gonen nahitzeko.